denon jasotzen ditugula egunero, ordu askotan, ikusentzunezko mezuak, bai? Eta denok esaten dudanean, bai, ja, denok esan daiteke, ez? Oso adin txikia dugunetik, txiki-txikia garenetik, pantaila baten aurrean jartzen gaituzte eta fascinatu egiten gaitu, bai? Fascinazio hitz hori ere importantea da, ze azaltzen du pixka bat nolakoa den gure kontsumoa ikusentzunezkoen aurrean. Gure kontsumoa normalean izaten da automatikoa, pasiboa, hau da, egunaren amaiera, nire esperientzia hartuta diz, egunaren amaiera heltzen da, oso nekatuta zaude. Ja, azken energia apurrekin, baina oraindik ez duzu era joan naiz, zeo zer egin nahi duzu, aprobetxatu nahi duzu pixka bat, edo ozio pixka bat izan nahi duzu. Zer egiten duzu, liburu bat irakurri, edo pantaila aurrean jarri. Ba, askoz, erosoagoa da, pantaila aurrean jarri, hori inork ezin du ukatu, ezta? Irakurtzeak eskatzen du beste esfortzu bat, aktiboagoa bat, aktiboagoa. Aldiz, pantaila aurrean jartzea eta serie bat ikustea, edo edozein programa txotxolo, edo pelikula hon bat, inkluso, horrek ez du hainbesteko esfortzurik eskatzen, bai? Beraz, gure kontsuma nahiko automatikoa da, pasiboa, baina horrek ere eragiten du gure defentsak nolabait jaitsi egiten direla.